musika eta aurretik kanta batzuk entzungo ditugu. Esaten dutenek aurrera bidea elkarrian horretan oinarritu da mendetan zia beraz ez laditu izan jakintzu ormua erakutsi aurrera bideari jarraitu egiozu asko bakienari behingoz utzi otzu baldar izate horri gabiltza hainbeste zentroa bagina ez dela ziegi insolidarioei da traban ibiltzia ezberdintasun kontuekin diru kontua dela autokonplazentzia atzeakoia txokuan bizitzeko goguan Arratsaldeko 8 dira.